Gazte eta ez gaude konforme. Gazte gera gazte eta ez gaude konforme. Gazte gera gazte eta ez gaude konforme. Mundu garbigo bat bizile genduke, gezurraren kontra injustizirik ez. Nuklearrik ez! Gazte gera gazte eta ez gaude konforme. Nere abestia ez da politika. Injustizia honen aurrian ezin gara isilik geratu. Bixar bertan, danok Gasteizera, danok biharra gau. Eskubide horiek Hau, konponketako beste bide bat egon bida, derri da? Ez dago beste biderik. Baina, zu bagitzu, hausi ala, gure etxe zartzen da soldata bakarra ez da? Beitu. Zure moduko beste 200 kasu dakot, eta hau zuen neharrak entzuteko. Bixartik aurrea, ez etorri lanean.